zorionak beste garaipen bat zuretzat aurte, bilatu bertan Nafarroan, haze egun gogorra, haizeak ez dizue batera lagundu. Bai, hala da, azkenean gaur eguraldia nahiko berezi zegoen, normalan ez dugun haizea izan dugu eta oso gogorra inda. Erasoa jodezu, garrapatu zaituzte, bazenekien kilometro asko ziala, haizea asko ongo zala, baina gero hor jarraitu duzu lehia mantendu zara une oro, eta azkenean, azken kilometroetan, jetxeretan batez ere jotzea lortu duzu. Bai, azkenan olako egunetan importantea da aurretik garrapatzea mugimendu guztiek, eta hasieratik gola jokatu dut, eta hori azkenean bukaeran lezaun jeisten erasoa jo, eta helmugara lortza lortu dut. Sanfermina bukatu dira, uda hasi da, luze jungoa. Ba, orain hilabete polit bat datorkigu, asike horren bila. Sorionak. Ni esker.